Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongietorri. Ekaina hasi dugu eta astea bukatzen ari gara gaur ostirala delako. Horregatik asteburua orain hasiko dugunez, ekitaldi ezberdinak izango ditugu. Izan ere Iruñerriko hotxetan gaur Arrosadiako jaiak hasiko dira, baina atzo ekintza edo ospakizun batzuk izan zituzten. Han egon ginen eta gero zuek ikusiko dituzue. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu eta biek bihar ekitaldi bat ospatuko dute. Konkretuki bat Uharte Arakilen izango da, hori izango da bigarren elkarrizketa, beraz hobe lehendabizikoarekin hasten baldin bagara. Bihar Berriobeitin Euskararen egune izango da eta horregatik Mario Zapata izango dugu, Berriobeitiko Euskara teknikaria. Xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta ondoren Uharte Arakilen Artzai egun agertu dagoenez motorrak berotzeko horren inguruko jardunaldia egingo dute. Ez da lehendabiziko aldia eta Josemari Ustarrozek ere informazio guztia eta azalpen guztiak emango dizkigu. Eta amaitzeko uztailaren batera arte ikusgai egongo den Zitadelan, ikusgai egongo den erakusketarekin amaituko dugu saioa. Artearen ibilbidearekin hain zuzen ere. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendekoak dira, lehendabizikoa 30. hamarkadakoa. 1938 urtean Estatu Batuetan Superman superheroiaren komikia argitaratu zen. 50. hamarkadan gertatu zen bigarren efemeridea. 1952. urtean, gerra oste garaian Espainian, gerra edo gudu zibilak eragindako goseteari erantzuna emateko sortutako errazionamendu kartillak bertan bera utzi ziren. Egunkarietako azalak birpasatzeko unea. Goazen Diario de Navarra egunkariarekin. Lerroburu hau nabarmentzen da. Rajoik dimisioa aurkezten ez baldin badu Pedro Sánchez presidentean bihurtuko da. Beherago bi argazki ageri dira eta aurreko bi protagonistak atzo kongresuan ikusi daitezke. Diario de Noticiasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian ustelkeriak Rajoy kanporatzen du eta Sánchez presidentea izango da. Azaleko irudian Rajoy atzo kongresuan agurtzen ageri da. Ea zer agertzen den Gara egunkarian. Erdigunean lerroburu nagusian, bultzada euskaldunak eta katalanak Mariano Rajoy eta PP alderdia behingoz botatzea lortu dute. Azaleko irudian Mariano Rajoy ageri da. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Agenda euskalduna lehentasuna izaten jarraitzen du. Komunikabide euskaldunekin amaituko ditugu gaurko azalak eta berri egunkariarekin hasiko gara. Azaleko irudian, hor kongresuko aulki bat ikusten da eta hurrengo izenburua irakurri daiteke. Joan da Rajoyren aroa. Eskuinean gainontzeko berriak edo edukiak ditugu. Lehendabizikoa Arian atalean. Segregazioa eskolatik ezabatzeko 17.000 sinadura bildu dituzte. Horren azpian Trumpek muga zergak ezarri dizkie Europako altzairuari eta aluminioari. Beherago, Italian gobernua egiteko beste akordio bat onartu dute MS5ek eta Legak. Kirolari dagokionez, Beritzok urtebeterako sinatu du Atletikeekin. Kulturari dagokionez, Txagalen koloreak errealitatearen gainetik. Amaitzeko goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. Goian ezkerrean Joseba Siron Iruñeko alkatea ikusi daiteke eta izenburu hau irakurri daiteke ere. Joseba Siron izanen da alkategaia 2019ko hauteskundeetan.
Eskuinean elikagai bilketa handia eginen dute asteburuan. Beherago ezkerrean, UPNren babesari esker, Volkswagenek diskriminatzen jarraitzen duela salatu du Labek. Eta bukatzeko eskuinean, sorkuntza diruz babestuko du Iruñeko udalak. Goazen orain gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta igandera arte, Donibane auzoko 21 taberna eta jatetxe ezberdinetan, Donibaneko pintxoaren 9. astea ospatuko da. Pintxo bakoitzak 1,50 euro balio du. Igandera arte, Gazteluen Parantzean, liburuaren 17. feria ospatuko da eta bertan liburuak dendetan baino merkeagoak eskuratu daitezke. Ekainaren 15 arte planetarioan, Ezkaba 1928-2018 izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera eta ikasteko aukera ere izango da. Sarrera librea da. Gaur gaueko 9:30 Zentral Cafe Antzokian kontzertu bat bi musika talde desberdinekin. The Dozen Blues Band eta La Banda del Desagüe. Bientzako sarrera 8 eurokoa da. Bihar goizeko 10:00 eguerdiko ordu 1:30 arte, Iruñeko Alde Zaharrean Euskal Herria kantuz eguna ospatuko da. Txokolatada eta kantetaz gozatzeko aukera bikaina. Bihar goizeko 10:00 aurrera egun osoan zehar, Alternatiben herria ospatuko da Iruñean. Takoneran izango da irekiera emango dion ekitaldia, baina gune ezberdinak izango dira hiri osoan zehar. Bihar gaueko 9:00 Indara aretoan, Lemonital musika taldeak Sueños Coleccionables diska aurkeztuko dute. Sarrerak 5 euro balio du. Bukatzeko igandean goizeko 10:30 Eugin ekoizle txikien eta artisauen mugaz gaindiko 7. azoka emango da. Zerua lainotxo agertuko da. Arratsaldean zaparrada txiki ertain eta trumoitsua botako ditu, baliteke txingorra egitea eta trumoi ekaitzak zenbait tokitan handiak izatea. Ipar osagaiko haize ahul ibiliko da, tarteka bizi samar. Ekaitz eremuetan haize bolada gogorrak izan daitezke, temperaturan aldaketarik ez. Larunbatean aroak ildo beretik jarraituko du. Egunaren bigarren partean ekaiz giroa gailenduko da. Goizean berriz giroa txukunagoa izango da, baina ipar partean laino ugari izango ditugu. Zaparradak mardulak izango dira hainbat tokitan, txingorra ere egin lezake eta haizea indartu egingo da ekaitz eremuetan. Gaueko temperatura pixka bat igoko da eta baita egunekoa ere, maximoak 25 gradura hurbilduko dira. Igande arratsaldean ekaitz giroa nagusituko da berriz ere eta temperatura pixka baja itxiko da. Goizean zeroa lainotsu xamar agertuko da, baina prezipitazioak ez dira esanguratsuak izango. Arratsaldean ekaitzak orokorragoak izango dira, zenbait kasutan zaparrada handia botako ditu eta txingorra ere egin dezake. Haize aldakor eta ahula ibiliko da hasieran eta ipar-mendebaldeko arratsaldean. Zertxobait egingo du freskatzera larunbatarekin alderatuz, baina oraindik ere 20 graduren muga gaindituko da toki askotan. Iruña herriko albisteak ikusiko ditugu orain. Lehendabizi, Zizur. Jai nagusien kartela aukeratzeko txapelketa abian da. 16 urte gorako pertsonei zuzenduta dago lehiaketa, teknika librea da eta lanak edo obrak originalak izan beharko dira. Epea ekainaren 15ean amaituko da. Hori da dena Zizurren eta horregatik orain Atarrabiara pasako gara. Atarrabian lehendabiziko albiste hau daukagu.
Bihar amorruaren aurkako txertoa jartzeko hitzordua izango da. Landazabal industrialdeko udal biltegian gauzatuko da eta eraman beharrekoa prezioa eta bestelako datuak ezagutzeko udalaren webgunera, Atarrabiako udalaren webgunera jo dezakezue. Bestalde, ekainaren 4tik 7 bitarte Atarrabian erroldatutak ez daudenek futboleko udal kirol eskolaren itxaron zerrendan izena emateko aukera izango dute. Hori hurrengo ikasturteko denboraldiari dagokionez. Aurretik Atarrabiako jaiak izango dira eta txosnak jartzeko eskabidea aurkeztu alda dagoeneko. Konkretuki, ekainaren 29 arte aurkeztu ahalko da eskaera. Era berean, abuztuaren 1tik 17 jaien kartela aukeratzeko antolatu den txapelketan parte hartu ahalko da. Lanak kulturetxean aurkeztu beharko dira. Udan gainera 2001, 2002 eta 2003, baita 2004 ere urteetan jaiotakoentzat jarduerak egingo dira Gazte Bizi Plus Uda programaren baitan. Izen ematepea ekainaren 15ean itxiko da. 2005 eta 2006 urtekoek ere ekintzak egin ahalko dituzte Gazte Uda Bizi programa dela eta. Aurrekoan bezalaxe, inskripzio epea ekainaren 15ean itxiko da. Iruña hiriarekin amaituko ditugu gaurko Iruñerriko albisteak egunero egiten dugun moduan. Bihar alternatiben herria ekitaldia ospatuko du Iruñeak. Sistema kapitalista honen aurrean alternatiba posibleak daudela edo direla erakusteko gauzatuko da. Gune ezberdinak izango dira hiri osoan zehar, egiterau anitza batekin. Garagardoaren feria edo azoka, batukada tailerra, hitzaldiak, kontzertuak eta bar. Gainera, Eguzki Irratiak saio berezia egingo du alternatiben herria dela eta. 10ak 4 gutxitan goizean hasiko da saioa, eguerdiko 12ak arte. Egun berean, bihar larunbatean ekainak 2 merkataritzak hiria egiten du programaren ekintzak hasi egingo dira Sanduzelaiko auzoan, musika puzgarriak eta sekulako giroarekin. Asteburua eta gero astelenean datorren astean arratsaldeko 8etan Gaztelu plazan Iruñean, Andrea eta Lunes Lilas kolektibo feministek deituta elkarretaratzea gauzatuko da. Horren helburua edo arrazoia ekainara arte eman diren 33 feminizidioak salatzea dago horren atzean. Astelenean ere, Kaile Joiaren zonaldetik San Ferminetarako esiak jartzen hasiko dira. Bestalde, udalak sorkuntza artistikoa saritu egingo du martxan jarri duen txapelketa baten bidez. 35 urte baino gutxiagoko jendeari zuzenduta dago eta diru laguntza 10 proiektu jasoko dute. Instituzio berberak Iruñeko udalak 30.000 euroko subentzioa alde zaharreko birgaitzean oinarritutako aurre proiektuen edo aurre ekimenen erredakzioko ohorezko teknikoetara bideratuko du. Udalak hiriko zonalde berdeetako orkideak eta intereseko beste landare batzuk babesteko jarduketa hasi du. Baita bioaniztasunaren alde egiten jarraitzeko ere. Bi kamioi gidari behar dira Iruñan, lan arriskuen prebentzion ikastaro egin izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sanbe@sanbe.es helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulazio eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicom.com helbidera, erreferentzia eginez kamarero-kamarera. Zurgindegi metaliko tailerrerako arduraduna behar da Iruñan, soldatzaile ikastaroa egin izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali fundazion@elkarte.org helbidera.
133ko ezgaitasuna duten 5 garbitzaile behar dira Iruñan, urte bat baino gutxiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali n@irabia.izaga.org helbidera. Gaia jarriz, personal limpieza discapacidad. 2 dendako saltzaile behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali idoia.demiguel@kukuxumusu.com helbidera. Gaia jarriz, dependientes. Indiar sukaldaritzan espezializatuta dagoen persona bat behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Erreferentzia eginez, cocinera, komedia india. Iturgina behar da Iruñan, 1 eta 3 urte arteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Gaia, fontanero. Etxeko lanetan aritzeko langile behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Kurrikuluna bidali muchfl7@hotmail.com. Gaia, empleada hogar. Sukaldaria behar da Iruñaldean, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali 2017 personal 2017@gmail.com helbidera. 2 elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate edo elektronika ikasketak eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali celitel@ja.com helbidera. Kontabilitatean aritzeko langilea behar da Noainen, aden lizentziatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Erreferentzia eginez, kontable. Euskara dakiten 2 seguritate zaintzaile behar dira Iruñan, DBH titulua eta elkarrizketa mailako euskera ahalmena eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagirre@grupojep.es helbidera. Montaketa elektrikorako langilea behar da Iruñaldean, elektrizitate ikasketa baloratuko dira, ordezkatze kontratu izanen da. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Erosketa departamentuko administraria behar da Iruñan, ade edo antzeko ikasketak eskatzen dira, enpresaren aldeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali beatriz.cantero@nortempo.com helbidera. Gaia, administratibo compras. Harrera lanetarako administraria behar da Iruñan, administraitzako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jpradal@yahoo.es helbidera. Erreferentzia eginez, administrativa recepcionista. Ezgaitasuna dutenei igeriketa ikastaroak emateko monitorea behar da Iruñan, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali etxabakoiz@etxabakoiz.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jesusberriozar@gmail.com helbidera. 2 auto mekaniko behar dira Iruñan, mekanika erdi edo goi mailak eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali talleresjuaristi@hotmail.com helbidera. Gaia, mekaniko. Italierako irakaslea behar da Iruñan, filologia ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali profesoresdeidiomasbi@gmail.com helbidera. Produkzioan aritzeko 2 langile behar dira Iruñan, fabrikazio arloko goi maila eskatzen da, 2 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irma.elizondo@aptiv.com helbidera. Supermerkaturako langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali caterina.moral@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa.
Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Donestebe.